Autoritarismoa, erreakzioa, fasismoa, kale mailan eta gure herriko kaleetan gero eta indar handiagoa daukate. Ideia reakzionarioak jada ez dira betiko kuñatuen kontua soilik. Sare sozialetan presentzia handia daukate, oligarkia handien sustapenaz, noski. Nola ulertu behar ditugu fenomeno horiek guztiak? Gazteak fatxak bilakatu aldira egun batetik bestera? PSOE izan daiteke fasismoa gelditzeko alternatiba bat? Eta batez ere, zer egin dezakegu gaztelangileok fasismoaren aurka? Hau, eta askoz gehiago, gaurko saioan. Belarrijandak aurkezten du. Sarkin. Gaztelangileon eztabaidarako programa. Kaixo guztioi, Belarrijanatik abiatu dugun programa berri honetara. Sarkin izena jarri diogu, ez dakienarentzako, nik ez nekien. Sarkinek esan nahi du metete edo metomen todo, eta askotan gazteak horrela ezaugarrituak gara. Izan ere, politikaren inguruan kezkatzen garenean, interesa adierazten dugunean, gure iritzia ematen dugunean, badirudi ez dagokigula guri politika hitz egitea, eta kontrara politika dela politikari profesionalin kontua. Ordea, gure ustez, politika egitea eta politika hitz egitea langile klase osoari dagokio, eta kasu honetan zehazki gazte langileoi ere. Hori ulertuta, programa berri honen helburua izango da, hainbat solasaldi aurrera eramatea gazte langileon kezkak tratatu alizateko. Kasu honetan, zehazki, lehen saio honetan, urtarrilaren 31an GKS-ek Bilbon eta Iruñan deitu dituen manifestazioen harira, fasismoa eta estatuen autoritarismoa izango dugu izpide. Mundu guztiak ikusi dezake fasismoa eta autoritarismoa edatzen ari direla mendebaldean, eta zentzu horretan ere, zenbait kezka, zenbait proposamen politiko, mai gaineratzen ari dira. Orduan, hori ondo tratatzeko eta fasismoa ezaugarritzea ez delako dirudien bezain erraza, gure ustez, marko ideologiko eta propositibo egoki bat garatu behar da, eta hori tratatzera bidean, gaurkoan GKS-eko 3 kide gonbidatu ditugu. Marina. Kaixo, eskerrik asko gonbidatzearren. Joanes. Kaixo, plazer bat hemen egotea. Eta Edurne. Apa, kaixo. Zelan zaudete? Ondo. Nekatuta. Urduri pixkat. Vale, bueno, hasiko gara apuru bat panoramaren argazki orokor bat eman alizateko, aipatuko ditut zenbait albiste, harin, eta gero ja sartuko gara eztabaidan bertan. Mundu mailako herrialde askotan, eskubide sozialen eta askatasun zibilen murrizpen bat aurkitzen ari da, ultraeskuineko gobernuek ja instituzioetan tokia hartu dute eta gobernu askotara heldu dira, gobernu gainera herrialde sendo askotara, Amerikar Estatu Batuak, Argentina, Italia eta beste hainbat. Pertsona migratuen aurkako neurri oso bortitzak gogortzen ari dira Europa osoan eta baita Euskal Herrian ere. Frantziako gobernuak soldaduzka voluntarioa iragarri du, kale mailan antolakunde fasisten edapena eta normalizazioa aurkitzen ari gara, aldi berean joera erreakzionarioak asko igotzen ari dira, adibidez Espainiar Estatuan 4 gazteetatik batek uste du indarkeria matxista asmakuntza ideologiko bat dela, eta egon halko ginateke 1000 ordu hitz egiten hainbat eta hainbat albistez. Orduan, lehenengo galdera da, nahiko orokorra, baina bai balio dezake gai apur bat testu inguratzeko, bazirudien eta askok esaten dute fasismoa 20. mendeko fenomeno bat dela, errepika ezina, badirudia demokrazian bizi garela eta horrek ez luke suposatu beharko inongo arazorik, 21. mendean gaude, horrek badirudi aurrerapena ekarri behar duela, baina kontrara aurkitzen duguna da guztiz kontrakoa. Orduan, jendeak galdetuko lukeen lehenengo gauza, da nola den posible, hau gertatu izana, eta orokorrean nahiko nizuek galdetu, ze testu inguru kalbidetu duen honetara heldu alizatea. Bai, gure ustez garrantzitsua ulertzea fasismoa ez dela fenomeno erabat espontaneo bat gauetik egunera sortzen dana, eta bai ditula kausa batzuk eta efektu batzuk. Gukiten deun irakurketa gehien bat zentratzen da krisi kapitalistan testu inguruan, gure ustez krisi kapitalista fasismoa ulertzeko ulermen markoa. Honek zesan nahi du, krisi kapitalista lehenik eta behin ulertu behar deula, oantxe bertan gaur egungo testu ingurua ekarrita, struktura imperialisten kolapso bat bezala, ez dala gai burgesia behar besteko kapitala akumulatzeko eta kapitaloi ziklo ekonomiko baten berri batean jartzeko,
Eta horrek eragiten dula burgesian fakzio ezberdinen artean, oligarkian fakzio ezberdinen artean, hainbat talka o borroka. Ola ulertuko ditugu, dauden tentsio gaur egun gaur bertan dauden tentsio belikoak. Gainean ustez, garrantzitsua da krisi kapitalista ulermen eta borroka marko bezala aplikatzea o egituratzea, bestela askotan ulertze deulako fasismoa dela persona batzun kontua, edo eta ideologia, hogei mendeko ideologia batzun kontua. Trump etorri dalako, Abascal etorri dalako, dena dalako etorri dalako. Eta honek ematen diguna da, marko objektibo bat ulertzeko gauzak zergaitik aidan gertatzen, eta gero horren gaineko estrategia koherente eta artikulatu bat egituratzeko. Bai. Eta, krisi kapitalista horrek mendebaldian hartzen doan formia dolotuta ebai imperialismoa atlantistian gainbera horrekin, eta horren adibide honena da Europa, kokatzen dela momentu honetan inungo proposamen politiko eta sozial gabe, eta horrek mendebaldeko gizartean ekarri dugu aldaketa bortitz bat, ez? Oan arte mendebaldeko gizartetan orokorrean, erdi mailako klasia nahiko zabala izan da, eta ikustengo zela erdi mailako klase horren deskomposizio bat ematen dauan. Claro, forma desberdinetan, ez? Alde batetik estatuak eskaintzen doan baliabideak urrio dira, hezkuntzan, osasungintzan eta bar, soldatan beste formetan ebai, eta horrek ekarri deu erdi mailako klase horren perspektiba o bizio politikoa desberdina izatea eta orokorrean eskuineratze bat ematia ikuspegi politikoan. Claro, hor kontuan euki ardana da ebai, da elitian aldetik dola kanpaina oso bat propagandistikoa eskuineratze hori emateko eta erdi mailako klasea momentu honetan klase erreakzionario bat bihurtzeko. Bai, eta gero ere niri garrantzitsua iruditzen zait, kokatzea marko osoago batean, hau da, krisi kapitalistaren testu inguruan, azken bilan fasismoa hitz egiten dugunean, askotan jendeak daukana buruan da, gizarten erakutsi diotena, ez, Hitler, Mussolini eta kontestu historiko konkretu batean. Baina ikusi behar dugu gaur egunean ere ematen direla olako fenomenoak krisi kapitalistan, eta bere gure egunerokotasunean ikusten ari garen gauzak. Nafarroan adibidez, PSH enpresa itxi zuen, gazteok ezin gara ementzipatu, eta horrek dauka zer ikusia, ez? Baina jendea batzutan fasismoaren agerpena bakarrik lotzen du, hori, gizarten erakutsi dutenarekin, eta listo. Bai, nik bi faktoretan laburbilduko nun. Batetik faktore ekonomikoa, ez dago nahikoa benefizio irabazi tasa gizarteko goiko kapetan banatzeko, eta horrek behin arten nola egiteko gerrak sortzeitu. Eta politikoki baina errepresentazio krisi bat existitzen da, aspalditik ja. Gazte langileen arten areagotitena, orokorren proletaloan arten areagotitena. Horrek ekartzeu egin handi baten nik uste, desatxikimendu politiko horretatikan probesten dala egin handi baten fasismoa o marko reakzionarioa. Aipatu du Marina klase ertainaren deskomposizioa, eta berak aipatu duenaren arira ere igual ulertu behar da, klase ertaina dela nola baitean gizartearen pegamentu soziala edo klasean arteko kontsentsu bat mantentzen duen klase soziala, eta zentzu horretan klase sozial horren deskomposizioaren arira aurkitzen duguna da bake sozialaren galera. Eta zentzu horretan klase ertainak, fasismoak klase ertainean hartzen du bere abia puntua, baina gai da desplegatzeko langileriaren artean ere. Izan ere, oligarkiak bultzatutako programa bat da, langile klaseak ez identifikatzeko benetan bere arazoen kausa hori, eta langile klasea etxaitzeko beraien artean. Hori aurrerago igual tratatuko dugu. Eman duzu igual ikuspegi orokor bat, orain guazen jotzera kasu konkretuagoetara. Aipatu duzu imperialismoa, aipatu duzu krisia, estatuen autoritarismoa. Uste dut horren adibide gordinena, izan daitekena Amerikar estatu batuak, dela aldi berean gure bloke geopolitikoaren natoren gidaria, eta azken aldian ikusi ditugu zenbait albiste eta zenbait gertakari Trumpen figuraren eta gobernuaren arira. Orduan nahiko genituzke apur bat komentatu gertakari horiek eta ea ze ikuspegi politiko mai gaineratzen duzuen hoien inguruan. Alde batetik daukagu AIS edo ICE, ez dakit nola ditzen den, ez dakit inglesez, dela immigrazio eta aduanen kontrolerako taldea, zeinetan urtarrilaren 8an erail zuen emakume bat, ez da izan erailketa bakarra,
Baina horren arira, Minneapolisen eta beste hainbat tokitan, zenbait protesta eta zenbait istilu egon dira. Nola ulertu dezakegu gertakari hau, ze harreman dauka Estatu Batuen politikarekin, hori nahiko nizueke galdetu. Nik hice esanget, bale? Hor igual aipatzekoa da, azken aste honetan egon den erailketia, baina iguale 2025 urtean bakarrik 30 pertsona hil diala izen eskutan, horretatik erdixak latinoamerikarrak, 3 suizidio kasu, eta gero gainontzekoak, ez dok kausa argirik eriotzan inguruan, baina argido zeintzuk dian detentzio eta atxiloketa zentrotan ematen dian baldintzak. Hor zuk aipatu duzu berez zer dan, baina guretzat argi ez, talde terrorista bat ulertuta terroria dola edatzen Estatu Batuetan bizi da edian sektore migrantian artean, ez? Hor ikuste uzela migrante asko etxetik ere estian ateatzen atxiloketan beldur, ikusteu redadak eskoletan, ikusteu atxiloketak beuran seme alaban aurrian, eta naiz eta talde hau 2003 urtean sortu zen, Trump boterea sartu danetik ikusten da, beak aurrea eramaten duan jardunean gogortze bat. Momentu honetan adibidez, 60.000 pertsonatik gora doz zentrotan, eta zentroak guztiz desbordauta doz. Aipatzekoa zentro horretan dozen bizi baldintzak oso okerrak diala, adibidez janari eskasisa, bestelako adibide batzuk bai. Eta Trumpek gogortu nahi, eta zentzu horretan inbertsio desberdinak do planteatzen talde honekiko. Bere helburua da egunean 3.000 atxiloketa etxia, eta beste praktika batzuk ere badaka buruan, adibidez, kaza rekonbensaz pribatuan figurian, bilatzen duan ere bizi lagun desberdinan artean zelatatzeko baldintzak eta olako gauzak. Ni gaina gehituko nun Marinak esan dio nahiko kasu paradogikoa dela ze Estatu Batuen politika imperialistaren ondorioz sortzean migrazio fluxu guztik, asko eta asko Estatu Batuetara derigortuak ikuste jala emigratzea, horiek berri zaida espulsatzen, Trump. Da nolabait oso ondo definitzeu faxismoan o programa faxistan kontraesan, hori beak sortzeitun kalteak beak ezin ditu konponduta. Ni ustez kasu hortan, adibide bortitza iala, ze azken egunetan ikusi nola erailketa bat, ejekuzio publiko bat da, praktikamente, eta atzo ere, ez dakit noiz ikusten un bideo bat, guraso bat, bere umea eskolara eramaten, poliziak ize honek gehatzeu, eta nola etxilotu dan. Da, adibiderik gordinena, Trumpek aurrera eramateuna, baina nola baitere ulertu behar da nik ustet, modelo bat aidala praktikan jartzen. Gero beste herrialdetan aplikatu alizateko. Trump dala vanguardia bat, olasadatik referente bat, baina benetan gero modeloi esportatzeko intentzioa da, hola. Hoia benetan nik uste larria o preocupantea. Eta gero nik uste aste honetako erailketan ikusi dana da ere, alde batetik zela aplikatzen den violentzia, izen bidez kasu honetan langile klaseko sektore zaugarrizakiko, kasu honetan migrantiak, baina bai horren kontrakotasuna erakusten doan orokiko violentzia berdina aplikauko dela, ez? Bale. Aipatu duzuenaren arira, argi dago estatu autoritario batek behar duela barne politika sendo bat, estatu polizial bat, baina aldi beran behar du kanpo politika sendo bat, hau da estatu militarista bat. Horren arira, azken egunetan ere ikusi dugu Amerikar estatu batuek egin duten interbentzioa Venezuelan, bombardatu dute, presidentea, ez ditutziko BBC-ek esaten, baina baitu dute, naiz eta debekatu duten, Cilia Flores ere atxilotu dute, eta orokorrean izan da mundu mailan oihartzun handia izan duen gai bat, eztabaida handia sorrarazi duena, eta zer kontatzen didazu horren inguruan? Eta inondik hasi ze, gertagizun nik uste oso garrantzitsua markatuko gula denbora lerron fetxa importante bat, eta saiatu naiz bintzat gaia jarraitzen gertutikan, gauza ezberdinak irakurtzen, eta zaila iruditzen zait errelato koherente eta sendo bat osatzea informazio falta batik, baina elementu batzuk bai argi daudela. Salatu izan dira eragile ezberdinetatik,
editorialan gedarren duela egun batzuk atea zena oso egokia zentzu hortan. Eta nik hortikan ateako nun ondorio argi bat, lehenengo eta behin, Ameriketako estatu batuen politika imperialista oso esplizitua dela. Entzuten un lehengoan irratean imperialismo desnudo, biluztitako imperialismoa oso zuzena dela. Eta hola ulertzea dela, estatu batek alizatea beste estatu bateko lehendakari legitimo bat baitu, eta hasieraten golpe estatu baten bintzat itxurazekan mugimendu bat egin. Oain, nik uste plan orokorrago bat daola, batetik badala, lehen aipatzen genuen bezala, estatu batuetako ehun industriala, estatuetako egoera ekonomikoa, barne egoera ekonomikoa nahiko txarra dela, bere hazkunde tasa azken urtetan oso mugatu dela, gehien bat Txinakin konparatuz, eta horrek sortzen diola nolaiteko emergentzia ekonomikoki solventea izateko. Hau da, beste modu batea esan da, hartzen ditula, erabiltzen dula bide extraekonomikoak bere barne ekonomia mantentzeko. Eta Venezuela dakigun bezala, petroleo iturri bat danez, nik uste ere hola ulertu behar dela. Eta gero, eta hau elemento, zalantzagarriagoa da, o konspiranoikoa ez, baina bai, konspiranoikoa ez ustean, baina bai danik, bai dala hola zalantzagarriagoa. Eta atzo lagun batekin hitz egiten iritsi ginen ondori horta. Venezuelan presidentean baiketa ondoren, nola baiteko klima sortua zeinetan justifikatua daun, adibidez, Groenlandia ezelako herrialde baten, herrialde baten edo terreno baten erosketa. Oain, erosketa hori Europak ez badu onartzen bere gehatzen zaion duintasun apurroi ezagit mantentzeagatik, ze gertatzen da. Trumpek inbasiorako joera hori berriz mai gaineratuko. Orduan, zein da kontua, ez dakit Venezuelako lehendakarian kausa dan gero Groenlandian saiakera hori egitea, baina bai efektua izan dela. Efektua bezala eukiu, politika imperialista zuzena, agresiboa, ez bakarrikan izkutukoa, gauza zilegi bezala gertzea. Niretzat ere garrantzitsua da Trumpek egin duena eraso imperialista bat bezala definitzea, zen niri gertatu zaitez. Instagramen igo nuen EHKS-etik antolatutako kontzentrak, eta batek esaten zian, zerrena da kontzentra, ez dakiz eze. Eta esaten zian, behintzat Venezuela orain askia izango da, bertan gertatzen nahi dena jarraitzen nahi naiz, eta ostras, behintzat, nik esan nion, baina, kontuan hartu, Trumpi etzaiola importa, Venezuelako herria, Trumpek nahi duena da petrolioa, baina jendeak, oi hartzun handia izan du, eta jendeak hartu du, Trump el Salvador. Ostras, eta ezin dugu olako irakurketa bat egin, eta garrantzitsua da jendearekin termino horietan hitz egitea. Trumpen benetako interesak azaleratzea. Eske elementu asko daude nahiko adierazgarria gaur egungo koiuntura historikoa definitzutenak. Eraso imperialista dago, eraso imperialista hoi, esango dugu, mugimendu politiko instituzionaletekan ez dela salatzen, naiz eta behaien zuzenbide internazionala manipulatuta, naiz gauza guztiak, ez da benetan salaketa real bat, ez dago sanzio bat, Rusian kontra ontzian bezala estatu batuen kontra, moral bikoitz bat dago, geopolitikan, baina gainera, Venezuelan kasun, ez dakit, nik ikustet gauza raro bat dago, esateute, adibidez ato Josu Jon Imazek aipatzezun, eta oso adierazgarria, esatezun, eskerrak ematzizkion Trumpei Venezuelan nolaiteko aukera berri bat, irikitzeagatik, eskertza bat ematzizkion. Ze aukera berri, txabismoa mantendu alako lehendagaritzan, aurra aukera berri bat ez dago, horren tokaso hau pakto bat, baina ez dago inungo gobernu aldaketa bat. Marina Machado zen botella txampaina irikitzeko prest, eta batean entzuntzun Trumpen diskursoa, eta hau txintzun botella, aserre. Horren, regimen aldaketa ofizialik ez dago. Horren ere, Josu Jon Imazen deklarazioiek ulertu daitezke, fascista badalako direktamente, o ez dalako enteatu hemen regimen aldaketa aparenteik ez dara. Eta gero zuk esatezun moral dobliakin iguale bai, zela dozen agintari politiko desberdinak ospatzen ustezko preso politikoan liberazioa, eta gero aldiz atake imperialistiak gildoan 80 venezolarrak inunestea bipatzen, ez?
Bale, aipatu dugu kasu oso konkretu bat, baina Amerikar estatu batuak hartzen dituen neurriak ez dira soro baten plana. De hecho, gure bloke geopolitikoaren gidaritza daukate, esan dudan bezala lehen, eta neurri hauek dira apur bat kapitalismoaren tendentzia orokorraren adierazle bat, edo nahi bada horrela esan, abanguardia bat. Orduan, joko dugu gehiago gure realitate hurbilera, nola ikusten dugu estatuen autoritarismoa den prozesu orokorrago hori gure inguruan, gobernatzen gaituzten estatuek zen neurri hartu dituzten, ze adibideren bitartez ikusi daiteke autoritarismoa kaleetan, eta bar. A ber, ikusten ari gara, ez? Estatuak eta oligarkiaren interesa dela estatua autoritariak sortzea. Eta hori, adibidez berinekin ikusi ditzakegu, eta, estatu autoritarioak dituzte hiru ezaugarri. Alde batetik, legedian egiten ari den erreformak, badirudila jendeak aztuta daukala, baina mozalegea jarraitzen du. Gero adibidez, Voxek eta Patriotsek Europako Parlamentuan aurkeztu dute, hori Antifa, organizazio terrorista bezala definitzearen proposamena, eta gero, gertuen, nik adibidez aurreko urtean, urriak 12 Voxek antolatutako kontzentra baten aurrean antolatu ginen, eta 20.000 euroko isuna jaso genuen. Orduan adibide pila daude, baina pizkanaka ari dira hori, legedia erreformatzen, gero bestetik estatu polizialen ezartzea ikusten ari gara, eta azkeneko hilabetetan oso argi ikusi dugu. Nola Euskadin, polizia soldata igotzen ari dieten, baliabide gehiago ematen dizkieten, falangearen kasua nola defendatzen duten, beraiek egin dituzten gauza guztiak, gero ere nola normalizatzen ari den poliziaren adibidez, la revueltan aurreko egunean ateratzen geo edo la Polizia Nazionaleko tipo bati elkarrizketa bat egiten, eta raio bera kontatzen, que si los geo, ez dut ikusi osoa, baina eta hori, orduan, alde batetik hori legediaren erreformatzea, estatu poliziaren ezartzea, eta bestetik ere estatuak militarizatzea, aipatu duzu lehen. Ja Frantzian eta Alemanian soldadutzaren estoa zabaltzen ari da, eta nik uste dut oso arriskutsua dela. Eta gero ere TikToken ikusi nituen mitiko kaleetako elkarrezketa batzuk, eta ja jendeari galdetzen, zu aurkeztuko zinete soldadutzera, eta jendea ja, igual beharrezko bada, jendea normalizatzen ari da hori, orduan nik uste dut geroz daurbia daukagula, eta estatuak autoritarismorako joera hartzen ari direla, eta jendeak normalizatzen ari dela. Nire ustez hor, esan dezun puntuan estatu polizialena aipatzekoa da igual zela excepzionalidadia norma bihurtzen den, ez? Eta hori adibidez estatu batuetan muturreko kasu baten ikusten da erailketakin, baina, Euskal Herrizan ere adibidez azken denboran aldeu ikusi horren zantzu argizak, egondian kasu desberdinakin, polizian indarkeria kasu desberdinakin, eta lehen zuk esan desuna bai, ez? Estatu batuetan estatu batuak dira abanguardia, gero hemen aplikauko dian neurri batzuna. Orduan, sin más. Horrere, esan duzuenaren agian ondorio estatu dezakegu, konstituzioak berak barnebiltzen ditu zenbait eskubide, baina konstituzioak berak ere barnebiltzen du zenbait kasu konkretuetan, salbuespen kasu konkretuetan, eskubide horiek bertan bera utzi daitezkela. Eta salbuespen kasu horiek ez ditu langileriak erabakitzen, baizik eta burgesiak erabakitzen ditu. Orduan agian horrek iradokitzen diguna da, kapitalismoan demokrazia liberala ez dela forma, kapitalismoaren sinonimoa ez dela demokrazia liberala, ez dela forma politiko berezkoa, baizik eta kapitalismoaren baitan ere estatu autoritarioa beste irtenbide bat den krisi garaietan. Bai, baina hoi, ja nik uste 19. mendetikan errepikatuan fenomenoa. Marxek bere garaian esadezun, eta arrazoia handiakin nik uste, burgesia prest daola bere eskubide politikoak beak lortu izan dituna, berdintasuna eta askatasuna eta bar, bertan bera usteko epe batean, bere dominazio soziala eta ekonomikoa mantentzeko. Hau da, azken instantzian burgesia prest dao regimen faxistakon hartzeko. Eta tesi horrekin, hipotesi horrekin jokatu behar deu. Horrek adibidez esateguna burgesia faxismoan kontrako aliatu bezala ezin dugula ikusi. Ez behintzat gaur egun. Ez behintzat gaur egun. Aurreago ez da, baina gaur egun argi da ona burgesia prest daola asumitzeko erregimen faxista bat, gauzak itxusiago jartzea bere erregimen ekonomikoa mantentzeko.
hori da nik uste azkenen autoritarismoan joerakin gertatuko gana. Baita, burgesiak egin deu saiakera handi bat desmarkatzeko fastismotik, orokorrean 20. mendean fastismoak eragin zoan danantzik, eta hortik desmarkatzeko alegin evidente bat etxeu, baina nik uste zuk esan desun ideia azpimarratzea importantea dela, osea, momentu batzutan estatuak forma demokratiko bat doala hartu, baina gero krisi momentutan zela forma autoritaizo bat hartuko dela, eta ez diala bi gauza kontra jarri, baizik eta kapitalismoan normalak dian bi momentu diala. Eta zentzu horretan gaur egun fasismoaren aurka egiteak ere esan nahi du kapitalismoaren aurka egiteak, delako hartu duen forma politikoa. Eske, pixkat buelta ematen Marinak esan du nahi bai. Demokrazia parlamentarismoa forma efektibo bat izan da gaur arte kapitalismoan aurrea pauso emateko o kapitalismoan dominazio soziala mantentzeko, baina efektibo suertatzen ez danean, ikusi dugu antxe bertan, Espainiako estatuko hainbat aurre kontu, gehien bat militarismoakin lotuta, ez dia pasa kongresutik. Zuzenan ejekutiboak ateitu. Hoi, botere ejekutiboa nahi da, metatzen indarra erabaki hemen gaitasuna. Hoi direktamente ja ez da demokratikoa. Evidentea, edo biztan dago, demokrazia burgesa ez dela erabat, demokrazia real bat, baina, excepzio kaso, Marinak esan duen aritikan, excepzionalidadea norma bilakatzea, eta gehiago, krisi politiko eta ekonomikotan. Ados, aipatu dugu autoritarismoa, ondorio bezalagian esan dezakegu autoritarismoa dela kapitalismoaren alabeharrezko neurri sorta bat edo erreforma bat krisi garaietan, alde batetik krisitik ateralizateko eta bestetik langileria altxatu ez dadin datorkion miseria hori onartzeko. Baina autoritarismoa hein handi batean gizartearen partetik onartua izan da. Ultraeskuineko gobernuak bozkatuak izan dira, eta ultraeskuineko gobernuak ez dauden tokietan ere jendea poliki-poliki normalizatzen ari da biraketa autoritario hau. Orduan esan dezakegu burgesiaren partetik ere existitzen direla baldintza kultural batzuk edo saiatzen dela esartzen baldintza kultural batzuk hori guztia onartu dadin. Orduan, autoritarismo honekin paraleloki esartzen da horrelako kontzientzia espontaneo bat, marko ideologiko bat, zentzu komun bat, esan daiteke, guztiz funtzionala saiola kapitalismoari. Zentzu komun horri deitzen diogu erreakzioa. Orduan, galdera litzateke, ea, zuek ikusten duzuen ematen ari den zentzu komunaren eskuineratze bat edo fasistifikazio prozesu bat jendearen ulerkeran, gazteak fasistak dira, gazteak erreakzionarioak dira, zein puntutar arte hau da egia eta zein puntutar arte ez da egia. Bale. Nik uste dola intentzio argi bat esateko gaztedanak zeozela fastistak diala, eta hori ez dala horla. Egon goia batzuk, baina gaztedanak ez dira fastistak. Orduan, hor ikusten da, zuk esan desuna, ez? Osea, eta lehen komentau deu, elitian aldetik dola ofensiba propagandistiko bat, eta hor ikustia beste igezto, sare sozialetan zenbat eduki erreakzionario donez, mota desberdinetakoa, indarkeria matxista ukatzen duana, klasistia, formadanetakoa. Eta hor ikusi aldeuna da, zelako importantea dan gaztian artean batez ere edatzia horrelako ideiak, eta horren atzian zenbat inbertsio dozen, eta hori. Baina gero, esan deten bezala, do intentzio argi bat, esateko gaztedanak diala fastistak, eta guk horren aurrean erantzun bihau, ezetz gaztedanak ez diala fastistak, eta gazte asko fastismoan kontra dozela. Eta horreta datorrera adibidez gure manifestazioa erakusteko gaztean artean benetan borondate antifascista badola. Eta hor, bueno, intentzio hori erakuste duen adibide desberdinak dozez, adibidez, zenbat mediotan agertzen dian, Nukleo Nazional bezalako antolakunde fascistak eindako kontzentrazioak, adibidez azkenekoz Madriden izauena, eta aldiz konzentrazio eta mobilizazio antifascistak zelako kriminalizauta eta isilduta dozen orokorrean. Horre gisa da, intentzio horren atzian ere, asmo elektoralak ere aldia lehon. Ba hori, adibidez, PSOE momentu honetan komenialzako erakustia gaztian artean fastismoa edatzen dola, gero hauteskundiak datozen momentuan esateko eurak diala boto antifastistia eta eurak diala fastismo hori aurrengo izuena, ez?
Hor ere, plataforma digitalek betetzen duten funtzioari dagokionez, erreakzio hori zabaltzen, aurrek, duela egun batzuk agertu ziren olako Ceci Armiren sariak, eta, bertan biltzen ziren Estatu Espainoleko influencer, Operación Triunfokoak, sare sozialetan ibiltzen diren perfil guztiak. Eta hor, eman zioten sari bat, Bito Kilesi, rollo la pareja del año Gabriel Rufianekin, Rufian etzen agertu, baina Bito Kilesek hartu zuela saria, eta bertan, ez ditute ikusi bere deklarazioak, baina bai saria hartzen duenean, jende hasten dela Pedro Sánchez hijo de puta, eta hostia, horrek, gazte asko Instagramen ibiltzen direnak eta TikToken ibiltzen direnak guzti hori ikusi dute eta presentzia handi bat eman zaio Bito Kilesi, ordune, ez dakit, oso esanguratsua da betetzen duten funtzioa erreakzio horren zabalpenean plataforma digitalek. Eta Gabriel Rufianen eta Bito Kilesen sipe horrekin, nire ustez bastante adierazgarria da, nola aipatzen duen askotan mugimendu sozialistak esker parlamentarioak daukala joera bat fasismoa infantilizatzeko, fasismoari handinaikeriaz begiratzeko, fasismoa banalizatzeko, eta Gabriel Rufian egotea jugeatzen elkarrizketetan Bito Kilesekin, enbede bidaltzen a tomar por culo delako fasista bat, nire ustez ere horren adierazle bat izan daiteke. Bai. Eske, hor nik uste argitarateatzena dela nola erreakzioa dan, nola daiteko forma kulturala fasismoana, eta nola bai lortzen nahi dan fasismo bat onartzeko base kultural batzu jartzen. Hor, bi faktore daude. Batetikan, asmatu dutela eta hau aitortu hartzaie egin handi baten plataforma digital berri hauek eta barrera biltzen, behaien ideologia zabaltzeko, behaien propaganda eta zaborra zabaltzeko, baina nola ere bai, eta hau da Rufianen ideiatik da ondorizatze duna, hemen ere aplikatu, Euskal Herrian ere aplikatu dezakeguna, sozialdemokraziak hoi nola baita onartu duen. PSOE onartu du, baina beste alderdi batzuk ere onartu dute, agenda reakzionari guzti hoi. Parlamentuan ez dago, ez Espainian, ez Euskal Herrin ez inun alderdi bat kontra gertzean adibidez aurrekontu militarren gainen. Edo ez dago posizio disruptibo bat o haustura posizio bat daun joera autoritarioekin zuzenbide estatua desegiten nahi dialako inaundi baten. Orduan, eman zaizkio hankak eta egalak fasismoai, eta bain denak aidea nolabait hortaz jabetzen eta nolaiteko estrategia bat ola aplikatu nahian hoi pixka gehatzeko, baina ikusten nahi geha hor gero igual sakonduko, baina ja ere fasismo baten aurren eredu, antifasista eredu ezberdina duela, antifasismo eredu ezberdina duela, barkatu. Eta sakonduko gero, baina nik uste garrantzitsua dela. Vale, igual azpimarratzeko, erreakzioa sari garenean, erreakzioa ez da oraindik fasismo antolatua, erreakzioa da, esan duan bezala zentzu komuna, dagoena etxean, lanean, busean, kuadrillan, eta bar, gerora izan daitekena kaldo de kultiboa fasismoarentzako, baina orain erreakzioa sari garela, nahiko nizueke galdetu, ea, zeintzuk diren kultura erreakzionario berri honen ezaugarriak, eta aipatu duzu apur bat zein figuren bitartez edatzen den, baina orokorrean zeintzuk diren bere bozera mailak edo ze plataforma eta ze agente dituen erreakzioa ondo edatu alizateko. Nik usteet, egin handi baten plataforma digitalak ekarri dula horren edatzea. Baina plataforma digitalekin batea bai produkzio ideologiko handi bat dago. Gazteak pasatzen dituzte 8 ordu mobilai beira, nola baiteko gaizki esan da, baina idiotizazio bat balin bado, errexagoa da mezu irrazional horiek kalatzea. Zeren kontu neuki behar deu, diferentziatzen gaituna gauza askotan fasistekin da, gure mezuan aurre baldintza egia dala, koherentzia bakala eta arrazionala dala. Behaina ez, behaiek problema komplejoei, zaitasun handiak aten problemei, erantzun oso errexak ematizkiete, immigrazioakin, violentzia matxistakin, tabar. Guk ez, horrez duzen nahi gu peanteatzu izan barrean nahi, gu ere lortu behar deun ikusten forma agitatibo eta propagandistiko on bat iristeko fasismoa iristean edo erreakzioa iristean gazte horien gana. Baina bai kontuen hartu behar dela, behien mezua plataforma digital horietatik hobeto zabalduko ala, plataforma digital horiek horretarako bideratu daulako, eta egon dalako produkzio ideologiko handi bat urte askotan, ezartzeko baldintza ideologiko despolitizazioa dituko, despolitizazio prozesu bat gazten arten, eta hortan seinalatu behar da sozialdemokrazia, despolitizatu indu sozialdemokrazia, termino militanteak alboratu india,
termino iraultzaile guztik nolabait antolakunde askotatik kriminalizatu ditea, jarraitzute kriminalizatzen, sozialdemokrazian espazio askotan termino iraultzaileetan jokatzen duen sektore diferenteak, eta orduan horrek denan ikustet albidetu prozesua guztia. Eta gero igual, erreakzioan inguruan etxeunian izketan pentsatzeu dala eskuina presentzia gehizu dola hartzen, baina hor, ideia importantea da, erreakzioa ez dala eskuina mugatzen den gauza bat, baizik eta talde politiko danetan edatzen den fenomeno kulturala dela, eta zentzu horretan bai, eskerra eskuinerantz eramateko joera bat dakala. Eta hori importantea da, bestela bakarrik igual egozenian izketan erreakzioan inguruan pentsatzeu ultraeskuina hemen dola, eta holako gauza bakarrik, baina eskerra ere eskuineranzko biraketa hori dola ematen. Aipatu duzue, erreakzioaren ezaugarri bat izan daitekela irrazionaltasuna, irrazionaltasunaren ulermen marko hori jartzen du eskuinak, baina baita ere eskerrak jartzen du, bertan aipatzen da adibidez, linea politikoan aipatzen da, irrazionaltasun horrek egiten duena da fenomenoen kausei begiratu baino, fenomenoen aparientziari begiratzen dio, eta horrela ulertzen dugu adibidez, etxe bizitzaren arazoaren problematika kokatu beharrean, etxe bizitzaren izaera merkantilan beran, arazoa da okuparena. Jendearen pobreziaren arazoa izan beharrean lan prekarioak langabezia da datorren migranteak entzen dizula lana, dagoela zu baino jodituago, eta bar. Zentzu komun irrazional horretan, zeinan parte diren eskerra zein eskuina esan dugun bezala, daude beste hainbat ezaugarri. Adibidez, arrazismo sozial antzeko bat. Azaldu aldia zu ezer den arrazismo soziala. Nik ulertzet bi arrazismo mota egon daitezkela, oantxertan konbibentzin dauela. Biak dagate funtzio bat. Lehenengoa fascista, naziak erabiltzutena dela biologikoa, genetikoa, supremazista, hola saiatikan, eta gero da arrazismo soziala edatuagoa da ona, eta ezkerzin eskuinek erabiltzen duna. Horrega ulertzen da adibidez esatea etorkinak ondo, baina lanea etortze baina, eta lan hori gainea nerea baino txarragoa bada, bestela disputan sartzealako asuntoa, eta gero bestetik esatute etorkin batzuk bai, adibidez Ayuso eta buen postura dela, Latinoamerikakin eta harremana dakaten etorkinak bai, ze nolabait hizkuntzak ite eta erreixago integratuko eta ez dute dinamika soziala alteratuko. Baina fundamentalana hemen da, lektura, irakurketa, lana dala disiplina soziala ardazteuna. Osa, lanera ez batozte, jende asko gaixik usteu. Eta hemen berriz kontra esan berdina do. Eta hau fascistei zein alderdi politiko instituzionalei leporatu diezaiokegu. Eta da, zentro imperialistak, Europak, estatu batuek eta bar, sarraskiak dituzte periferiako herrialdetan, bertako lehengai guztik indarrez ostutze dituzte, bertako herrialdeak pobretze dituzte, Venezuela nahi ez sanzio ekonomikoen bitartez, o Kuban, o blokeo ekonomikoen bitartez, beste batuan zuzenean bertako deuda erosiz eta bar, metodo ezberdina daude, baina horre sortzeun migrazio fluxuak, politika imperialista sortze dituzte honea etortzea magrebtarrak, han oso lan baldintza eta bizi baldintza eskaixea dituztelako. Eta gero, sortze dituzten horiek behaiek dira kritikatzutenak horiek etortzea. Hor gauzak aipatu inbarria, gauza nik uste esan inbar da, ze bestela gure inguruan jendeak ondo ikusteu, kamareroa etorkina izatea, baina jendeak ez duen hain ondo ikusten etorkin horrek ez badu lana o ez badu etxe bezita. Eta galdetu beharko genuen horren atzean ze prozesu ekonomiko eta politikoa dagoen. Eta eman dezun adibideakin argi ikusten da adibidez Euskal Herri izan zela erreakzioak eskerran barruan ere egiten doan, zeutegik beak ere distintzio horien zoan, ez? Lanan, etorkinak lana etxe bat datoz ondo eta bestela hori. Eta horrek bakarrik sakontzeu etorkin onan eta txarran ideia horretan, eta hori oso arriskutsua. Kasu horretan beak esatia, ze ere jende asko aurrean horrelako ideiak normalizatzea ekartzen dugu. Eta seguru egongo dela zein gaizki ikusten doana esan zoana, baina, ez pasako ematen erantzun bat, eman maitzeu normalizatzen eta oso peligrosua da. Eta nik uste gure ardura dala agenda kultural erreakzionario honek planteatzen debate gehienak, dialako debate batzuk, o bai oso irrazionalki planteatu, bai etorkinena o migrazio fluxuna, eta gaina askotan sobredimensionatuta, inseguridaden tema ere alko genuen landu. Zer gertatzea, jendeak ematen dionean garrantzia gehiago inseguridadean
temai edo segurtasunik ezan agenda horrei, lortzen dana bai kontrago efektu bat, jendea dakan sensazioi handitzea. Eta nire ustez gure ardura zein dan esaten ari nintzen bezala, da benetan langileen inseguridad, gazte langileen inseguridad jartzea agenda politikoan erdigunen. Horrez esan nahi du, ezin gara emantzipatu, horrez esan nahi du, gure lan baldintzak oso kaskarrak dira, bizitzako oinarrizko produktuen garestitzea horrek inseguridad sortzeu gazte langile egunerokoan. Segurazki, etorkina sortzeuna, baina askoz gehiago. Biderkatu da, lan eriotzak, violentzia matxista eta bar. Agenda bat edo beste dago. Dago langileen interesen aldeko agenda bat eta agenda reakzionari bat. Orduan, guk ustet, eta GKS-etik alientzia gaintzat, bigarren agenda, langileen interesen aldeko agenda hortan dauen problemak maila gaineratzen. Manifa horrekin ere inaundiatean hori nahi lortu. Eta hau, esan da, horrek ez du esan nahi, ez dira nik existituko konbibentzia arazoak, existituko jan bezala, leku guztitan. Baina benetan interes bat bultzatu behar da, edo agenda bat bultzatu behar da. Gure ustez bintzat, balin bazaude mundu honekin bukatzean alde, o gizaterian emantzipazioan alde. Reakzioak orokorrean nahi dugu sortu marko irreal bat langileion problemai dago gizonez. Eta guk horren aurrean importantea da ez gauztia denbora osoan ez da horretan, eta zuk esan dezun bezala ekartzean mai gainean benetako problematikak dianak, etxe bizitzan arazoa, o lan prekariaren arazoa, indarkeria matxistana, o adibide asko aldia egon. Eta batez ere fascista kanpo horretan ez tozelako komodoz, ez da bai da horrek benetan esakoa inporta eta hor da guk erantzun behar izaun esparrua. Egon daitezke beste hainbat ezaugarri, adibidez aipatu dugu rasismo soziala eta rasismo sozialari lotuta daude beste hainbat ezaugarri. Adibidez, nazionalismoari buelta oso nazionalismoaren goraipamen arriskutsu bat izan daitekena zeinetan bertoko langileria doan lehenengo eta gero jatokia badago besteentzako egongo den, klasismoa dagoela guztiz lotuta ere arrasismoarekin eta aipatu dugun klase ertainaren deskomposizioarekin zeinetan galbidean dagoen klase ertain horrek ikusten duen arrisku bat kapa proletarioan amaitzeko eta zentzu hortan joera oso reakzionario hartzen dituen langabekiko, kalean bizi den jendearekiko, eta honekin lotuta ere nire ustez ari garenan klasismoaren inguruan jendeak pobreak gero eta gehiago gorrotatzen dituen einean, jende aberatsa gero eta gehiago miresten du. Eta zentzu horretan ere dago komponente bat meritokraziarena, lehen aipatu duzuen batez ere sare sozialen bitartez zabaltzen dena pila bat, mentalidade tiburon, jendeak dauka guztiz irentzita lan egiten badu, benetan esfortzatzen bada, eukiko duela lan postu hon bat eta irabaziko duela kriston pastizala, eta horrek azkenean garamatza pobrezia kriminalizatzera, eta hori guztia. Hor, adibide honena jado zagu da, ez, que si egiten badituzu 100 flexio edo 1000 flexio egunean, eta ez dakizema kurtso, izango zara el puto amo, ibas tener a todas las tías atrás. Eta hori, eske, jendeak irensten du, nik ikusi ditut ikasle batzuengan, rollo, bai, uste dutera, eta mentalidad tiburon, eta bai, eske, eta oso arriskutsua da hori, Berez la hostia da, ez? Geixo gorrotozu kalian bizidan adiez migrantia, zein youtuber baino, eta asko zer ikusi geixoak azu kalian bizidan migrantiakin youtuber horrekin baino. Bai, eta elementu hau ez da askotan esaten baina, orokorren, koatxo hoien, estilo guzti horiek, hoien sustrato filosofikoa estoikoa, estoizismoa, sufrituta, aipatu behar da, behik ez dutelako jagingo, eta norraitek entzute behigu, estoizismoa basura bala. Eta Grezia erguztik gaitzetxi eta ridikulizatute zuten filosofia bala. Oain modan da, hola. Pero bueno, hori jakin dezaten estoizismoan apologia itutenak. Eta gainea, agenda reakzionarioa bete-beten bultatzen dula. Bale, egon gara hitz egiten estatuen autoritarismoen inguruan, zeinak jartzen dion terrenoa edo egiten dion etxerako lanak agian fasismoari. Egon gara hitz egiten ere erreakzioaren inguruan, eta orain hitz egingo dugu fasismoaz edo mugimendu fasista berriaz. Hau da, esplizituki lerro fasistetan antolatuta dauden taldeen inguruan. Hor ere esan dezakegu agian fasismoak ez duela zerotik ezer asmatzen, baizik eta gizartean dagoen zeintzu komun hori hartzen du eta artikulatzen du mugimendu antolatu baten baitan. Hitz egiten hasi garenan fasismoaren inguruan, postura liberal batzuek diote, denari deitzen diogula fasismoa, gaur egun edo zer dela fasista, zer esan alko genioke jende horri? Bai,
A ber, egitza da normalean denai fascista deitze gixaunak esateuenak fascistak ideala, ze bestela horrek ez dizu inporta asko, baina, hor lehen esan detena da, bai, intentzio argi bat dut desmarkatzeko orokorrean fascismotik gaur egun, ez? Osa, oso gitxik aitortuko bere burua fascista bezala, eta orokorrean hori ere bada fascismo horri izan ezaugarri bat, desberdintzia zehozela fascismoa izan danetik. Hor igual bai dala importantia bereiztia erreakzioa eta fascismoa, lehen zuk esan dezu ustet, erreakzioa dala zentzu komun hori jartzen duana eta zentzu horretan ere kaldo de kultibo bat gero fascismoa antolau alizateko, baina zehozela esatiarren fascismoak eramaten doala muturrea aurretik erreakzioak esartzen doan ideia horrek. Eta horren arteko bereizketia etxea iruditzerako badala garrantzizkoa. Bai, eta ez dakitu hain sartu garen fascismoa definitzea, baina nik uste fascismoan definizio zuzen bat ematearekin nolabait alboratu daitezkela beste definizio batzuk. Honek ez du esan nahi dena fascismoa nik, baizik eta dauela joera erreakzionario batzuk eta joera fascista batzuk. Fascismoak joera erreakzionario horiek sakonduta areagotu ditu, hola esateatikan, diktadura forman, eta bar. Orduan, nik hemen elementu batzuk aipatuko nitun. Lehenengo, fascismoa da fenomeno kapitalista eta burges bat, hau da, sistema kapitalistatik jaiotzen den eta sistema kapitalistarentzat hiltzen den mugimendua da, eta horrek esan nahi du, dala nolabait, sistema kapitalistan orden soziala, hau gizarte burgesan orden soziala, ziurtatzen duen forma politiko bat. Kasu askotan izan da, sistema kapitalistan forma ekonomikoa ziurtatzen duen forma politiko bat, estatu fascista. Alemania, Espainiako estatua edo eta Italia. Baina gaur egun mugimendu bezala antolatzen da, mugimendu bezala funtzionatzen du. Honek esan nahi du, Marinak esan duena, fascismoa ezin du definitu diskurso publikoak. Zegu galdetza duzu boxei, segun ze adarrei, edo eta frente horrei esango duna behik ez diala fascistak. Baina behik botetzuten funtzio historikoa erreparatzen bali maio, mugimendu fascista ez dela funtzionatzute. Zeba, dialako azkeneko eslaboi, azkeneko tresna, oligarkiana, goi burguesiana, orden sozialoi mantentzeko. Orduan, zentzu hortan, bai, talde fascista horiek fascismoan funtzioa betetzute, hau da, gehiago aigaiten den igual, funtzio batutaz, diskurso publikoataz baino. Naiz eta batzutan alternatiba bezala aurkezten diren. Orain, beraien sare sozialetan askotan da, politikoek hau esaten dut, eta gu gara alternatiba, eta ez dira alternatiba, eta ez dira antisistema. Orduan hori ere garrantzitsua da, sinalatzen. Eta gero, Manik izan duela, zuk esan duzu, joera liberal batzutatikan, EAJ-an kasu hartukot, adibidetzat. EAJ-ak Gasteizen falange atorri zanen, intzuna zan, konparatu antifasismoa eta fasismoa. Baina teoria bizarra da, 20. mendetikan ja oso presente. Totalitarismoan teoria, EAJ-ak eta beste alderdi batzuk erabili dutena, nahi dutena, 20. menden komunismoa eta fasismoa, nazismoa berdindu, gaur egun horren ordezkaritza hartzeute, EAJ-koak kasu, eta nahi dute kriminalizatu antifasismoa konparatuz fasismoakin. Ni uste ez gela ez asartu behar ze diferentzia hauen aipatzea, biztan daudelako, baina bai badaola joera bat horretarago. Bueno, orduan, laburbilduz esan duzuena, fasismoa karakterizatzeko ez dugu jo behar fasistek bere buruaz esaten duten horretara, ze jende gutxik jotzen du bere burua fasistatzat, baizik eta fasismoak betetzen duen funtzio historikora eta funtzio politikora. Horren arira nahiko nizueke galdetu, ea gaur egungo fasismoaren berpizkundeari dagokionez, zein eragileren bitartez auspotzen da, ez nabil eragile konkretu ez, baizik eta orokorrean, ze bide dituen mugimendu fasista berri honek edatu alizateko. Nik uste bi dimentsio hau bera. Dago, dimentsio instituzional bat, osatzeutena partido politiko, masazko partido politiko handiak, Vox adibidez da horren kasua, eta gero Voxek kobertura handia mateie kale mailako talde fasistei. Bi funtzio betetzen dituzte talde fascista horiek. Batetikan, nolabait, ziurtatzeute kaleetan, hola esateatikan, indar iraultzaien kontrako jarrera bat, egia baintxe bertan ez dagoela organizazio iraultzaile bat kolokan jarriko duna, gaitasuna kana kolokan jartzeko sistema osoa, baina bai fasismoa zehose badao talde hori zehose balin badia antikomunistak toa jarri guki behar deu. Eta bestetikan, kuadro politikoak sortzeko gaitasunak ate talde fascista horiek gero promozionatuko utena boxera.
baina inkluso pepera. Goatze bagea, Ayuso gaztetan falangean ingurun ibiltzezan persona bada. Bukatuna Madrileko lehendakari izaten. Eta Vox horrelako figurataz erabat ornituta dago. Eta gero ere hor igual, aipatzeko zeharreman daukaten mugimendu fasistek autoritarismoarekin, askotan aipatu izan da autoritarismoek bidea jartzen diotela fasismoari, mugimendu fasistari, nik esango nuke bi zentzuten edo bi modutan egiten duela, alde batetik legalki eta beste batetik zilegitasun mailari dagokionez. Hau da, alderdi politikoek bozkatzen badute okupazio legearen aurka, gerora, zentzu komunean askoz errazago sartuko da desokupatu alizatea etxe bat eta legalizazio prozesuaren bide horretan sartuko dira. Fronterak ixtearen politikak hartzen badira, askoz errazago eukiko du jendeak migrantak kriminalizatu alizateko eta askoz errazago eukiko dute fasistek gerora paliza bat jotzeko migrante batei kaletik. Nik uste hor, pasatzen dana dela bai, askotan fasismoan aurpegi ezberdinak oso banatuta bezala gertzaiala, oso, igual jende bat entzat saia aldala izan abaskal eta desokupako bat talde berdinean sartzea, baina guk bai identifikau egula alde batetik zu komentauzuna talde parlamentarizo horrek, baina gero, kuadro antolakundiak eta orokorrean kale mailan antolatzen dozen talde violentuak, orokorrean mendebaldean sortzen duen fascismo berri izan barruan, eta ez aurpegi desberdin batzuk bezala euren artean ez dakenak harremanik. Bai, eta estatu batu eta bueltatuz adirazgarria da, baina estatu batuetako gobernuak atea du informe bat duela hilabete batzuk, eta bertan esplizituki esatuna alderdi patriotikoak, alderdi abertzaleak, zentzu oso negatibo baten, abertzalean kontu hau, sustatu eta finantziatuko ditula Europan. Orduan, honekin zen enoan aten iritsi, kalean asko entzuten den eztabaida bat da, woken asuntoekin eta horrekin, badagola eliteak edo oligarkiak apostu bat iteula tendentzia wok edo hauek finantziatu eta kulturalki babesteko. Nik kontrakoa esango nun. Ulertzea elin badego entxertan estatu batuak eta Trump dala oligarkia atlantista, Europa eta mendebaldeko oligarkia orokorren burua, horren ere erakusgarria hundina, justo kontrako tendentzia bat aida sustatzen esplizituki. Karo, horregia da, nolabait bere errua o bere funtzioa jokatula sozialdemokraziak eta askotan ridikulizatu indula politika, ezkerreko politika o proposamen politiko izquierdista, baina bueno, hoi aipatuko nuke. Bale, orduan, aipatzen ari gara fasismoa dela mundu mailako fenomeno bat, eta Euskal Herria munduko mapan kokatuta dago, ez da isla da desertu bat, eta zentzu horretan badago jendea esaten duena Euskal Herrian existitzen dela berezko izaera antifasista bat, egia da historikoki Euskal Herrian tradizio antifasista sendo bat egon izan dela, zein puntur arte, da hori egia, zein puntur arte dago Euskal Herrian berez izaera antifasista bat, eta kontrara, posible da euskal fasismo bat egon alizatea etorkizun batean? Hombre, nik uste dut, orain arte euskal nazionalismoa termino progresistetan antolatu da, baina argi euki behar dugu, esan duzuna, Euskal Herria ez dela irla bat, ez dagoela isolatuta, eta orain arte ez badein bada antolatu euskal fasismo bat, izan da horreko ziklo politikotik, bazegolako horri aurre egin behar zion, horri aurre egiten zion antolakuntza bat, eta orain ja ez dagoena. Orduan, ikusten ari gara mugimendu fascista hauen goraka da, eta beraz Euskal Herrian ere gertatu daiteke, eta gertatzen ari da. Indarra ez daukatela oraindik, ez asko, lan hori egin delako, eta hortan egongo gara hemendik aurrera ere, baina ez dago salbu, eta Euskal Nazionalismoaren baitan ere joera reakzionarioak agertzen ari dira, eta agertuko dira, eta ez baldin bagara antolatzen, eta Euskal Herrian uste horma bat ez badugu eraikitzen, gertatuko da. Ez garelako hortaz salbu, eta ez daukagulako ADN antifasista ja de por sí, edo ez daukagulako arresi bat eraikita hori ekiteko. Guk eraiki behar dugu, eta hortan antolakuntzaren bidez egingo zerbait izango da. Bai, kontua hori da, nazionalismora itzultze bat dago, baina itzultze hori ez da termino emantzipatzaile o progresietan gertatu. Gertatu da termino erreakzionaritan. Europan eta mendebaldean orokorrean. Eta Euskal Herrian Euskal Herrira ere iristen nahi da joera hori. Non ikustea joera hori, nik adiez euskerakin bai ja nabarmenduko nula joera hori. Hemen bide gurutze bat dago, edo tesitura bat dago. Edo euskera zabaltzen da etorkinak aliatu gisa ikusiz, euskera gotortzen da sektore euskaldunetan. Euskal fascistak edo
potentzian fasismoa defendatu dezakaten euskaldun horiek, euskara gotortzeagatik apostatzen, etorkinak etxai bezala ikusten dituztelako. Horrek bi ondorio negatio ditu. Batetik, etorkinak etxai bezala ikusten dituzte, evidentean bezala, eta bigarrena euskaran biziraupen nahi daukien estrategian ikustet okerra dela. Euskara zabaldu nahi balin badu, etorkinak eta orokorren euskalduna sentitzen jende guzti horren gana iritsi behar dula. Baina, holako joerak edo adibidek aldiatorri Berneoko egoeran ebai euskal fascista asko ateazian aprobetxatzea behien relatoa sortzeko arrazoi gutxikin gainea. Orduan, holako adibideak bai bisualizatzea dutela edo eremate gaituztela pentsatzea sor daitekela nola baiteko euskal fascismo bat Katalunian sortuan bezala alianza katalanakin. Nik uste ez daudela haunera iritzean, ez daudela baldintza berdina Katalunian eta Euskal Herrian. Eta Euskal Herrian, ein handi batean ebai, oaindikan ez bada sortu Euskal talde fascistaik, besteak beste, baina GKS-ek bai joalako hainbat urte fascismoan kontrako borroka aurrea ematen. Lehen urteko manifestazioetan, oain dela birteko manifestazioetan, eta bar. Indar antifascista importante bat kaleetan egotea, ezinbestekoa. Eta zentzu horretan ere igual, juntzan urteko urtarrieko mobilizazioan ere landu ginen tematika hau, eta batez ere ez mobilizazio gunakin bakarrik, baizik eta horrek aurretik dakan prestaketan lan danakin, eta horrek implikatzeu gazte askokin lanian egotia, gazte askon artean ideia batzuk zabaltzea, eta zuk esan desuna da ez, milaka gazten artean zabaltzea ideia batzuk, eta zentzu horretan ere marragorri batzuk esarri alizatia Euskal Herri izan. Esaten ari garenaren arira, fasismoa indarra hartzen ari da, eta bai aipatu behar dela fasismoaren edapenaren arrakasta, hein batean dagokiola bere izaera anti-establishment horri, edo bere izaera subbertsibo antisistema horri, izan ere fasismoak aprobetsatzen du igual politika instituzionalarekiko dagoen deskonfiantza, ze fasismoa ere elikatzen da eskerraren ezintasun horretatik, eta bere burua alternatiba iraultzaile bezala saltzen du. Politikamente inkorrektoaren diskurtsoarekin eta hori guztiarekin. Nahiko nuke galdetu, ea hori egia den, zertara datozen benetan fasistak eta ze funtzio betetzen duen kapitalismoarekiko eta kapitalismoaren norabide berri honekiko. Fasismoaren helburuetako bat eta mugimendu fasciste berri hauen helburuetako bat estatu kapitalista eraikitzea da, beraz ez dira alternatiba, ez dira antisistemak, eta gainera, aipatu dugu ez, baina mugimendu fascista hauen gorakada guzti hau gertatzen ari da, inoizko gobernu aurrerako hiena dagoenean, hau da, mobilizazioak egiten ari dituzte, eta baimenak ematen ari dizkiete, Madrilen ikusi ditugu Nukleo Nazionalen mobilizazioak, ordune, argi utzi behar dugu beraien alternatiba faltsu hori eta beraien helburuetako bat badela estatu kapitalista hori eraikitzea eta beraz, horren aurrean antolatu behar garela eta seinalatu behar dugula bere izaera hori. Eta nik leheno ez komentatu, baina igual batzutan hegoaldeko perspektibak olako, baina iparraldean, Frantziako estatu elekzioetan Le Penen alderri izan lehenengo indar, adibidez. Potentzian existitzea, ez da akabaindik forma definitua, baina potentzian existitzea. Eta hau esan da, Le Pen bezala alderdiak, edo eta Estatu Espainolen Vox, eta behak ditun esbirro aparato eta tentakulo guzti horiek, dakate funtzioi antisistema bezala aurkezteko, politikokin korrektoa dana, eta baina leheno esan deten ara nijoa berriz, dala oligarkiai apostatzen programa fascistan alde. Ez dakit, zuzenean boteretsuenak aia apostatzen, Elon Musk ikuste den lehen urtean zea nazia egiten, Trump galdetze jotenean fascista bezala definitzean parraiteu, ez dio ez dakit beste batzai bezala holako ezer sortatzen. Orduan, biztan da fascismoa aipatuen bezala bere definiziotik antala sistema kapitalistako elementu iunenak oaindik eta iunago itai joan mugimendu bat, eta gazten arten saldu behar dula olako izaera iraultzaile bat edo borrokalari bat, baina benetan kontrakoa dala gero praktikan.
Eta gero denbora osoan fastismoa izan zana tergibersatzen o irudi manipulo bat saltzen da hori oso evidentia didez frankismoakin, ez? Osea, sare sozialetan zenbat propaganda don esaten frankismoan jendia oso ondo bizi zala, eta zuk esan desuna frankismoan bestelako regimen fascisten da bezala, ondo biziko zian kapitalistak eta langile klasiantzat sistema miserabliak izan zian. Orduan, olako ideiak azpimarratzea gure aldetik beharrezkoa da, benetan fastismoa zer dan erakusteko eta ez lagatzeko gaztian artean zabaltzen ideia faltzuak. Bai, eske betikoa da, seinalatu beharrean, enpresaria sortitun lan baldintzan egargarrik multinazionalak tabar seinalatu beharrean, seinalatzea da, etorkina, seinalatzea da, pobrea, jodidu dagoen langiloi. Beste, zebat, nukleo nazionalekin aipatu ze. Nukleo nazionalek zekan deituta, konzentrazio bat, fondo internacional Black Rock, nola ez egin nola izan hau, baina holako zebaten kontra eta kasualia suspenditu intzan. Beste guztiak dira suspenditu, baina hori justo kasualia suspenditu intzan. Ez ditugu ikusiko, nik behin esan nun, etxegabetzetan, ez ditugu ikusiko langilerian interesen aldeko kausetan, o gazte langileen interesen kausetan, eta ez ditugu ikusiko hien kontra daudelako. Orduan, zuk esaten hildotikan. Askotan ezkerretikan esan da, faxismoakin ez dela diskutitu behar, faxismoa borrokatu inbarrala. Parte bat egia, faxismoa borrokatu inbarra, baina faxismoakin diskutitu behar dugu, sentido ideologiko batean, desmontatu inbarritugulako, gezurtatu inbarritugulako, behaien bulok, behaien ideiak tabar. Eta gero, oan arte ez doa ipau, baina fascismoak sektore batzu erabilera interesatua etzen doala. Osa, hor alde usartu da bidez emakumeak, alde usartu bai langile hausotan momentu honetan don segurtasun faltia, eta ekarri behar da mai gaina, hori erabilera interesau bat dela, ez dakitzez, indarkeria matxista erabiltzeue, razismoa edau alizateko bakarrik hartuz, kasu konkretu batzuk eta beste batzun aurrean ez esaten. Eta ez da benetan indarkeria matxista inportasakuelako, eta inoiz emakumean emakumean eskudian aldeko jarrera bat eukideuelako, de hecho kontrakoa. Emakumean kontrako jarrera bat da eurana. Eta berdina, bestelako problematika sozial batzukin. Erabiltzeko problematika horrek euran ideia atzerako horrek zabaldu alizateko. Bale, orduan, labur bilduz esan duzuenaren arabera, fasismoa ez da erantzun antisistema bat, eta de hecho da kapitalismoak daukan erantzun sistemiko bakarra, iraunarazi alizateko eta zutik jarraitu alizateko. Eta horrik usteu, estatu egituran indartzean adidez, ez? Osea, ustez antisistemiko baldin bada, zebadoz denbora zuan eskatzen polizian indartzea, zebadoz segurtasunan aldarrikapen batetzen denbora zuan. Vale. Ados, orduan, orain arte agian egin duzuena da gehiago analisi politiko bat, argi dago egoera bastante dekadentea dela, baina argi dago ere honek ezin gaituela eraman etxipenera, inoperantzia politikora, eta GKS eta Mugimendu Sozialista ez dira etorri negar egitera, baizik eta etorri dira proposamen politiko bat mai gaineratzea. Orduan, azkenengo parte honetan, nahiko genuke hitz egin, ea zer egin dezakegun guk guzti honen aurrean. Hori baino lehen, badaude azken hilabeteetan zenbait gertaera Euskal Herrian eman izan direnak, eta bueno, berriro berpiztu dutenak apur bat eztabaida fasismoaren, antifasismoaren inguruan, eta bar guzti hori. Ari naiz zehazki, urriaren 12an falangek egin zuen kontzentrazio bat Gasteizen, eta horri erantzun zitzaion, eta aste batzuetara Iruñan ere Bitokiles joan zen, Bitokiles agitadore fascista, eta bertan ere konfrontatu egin zitzaion. Orduan, bertan eman zena zen basikamente antifasistak erantzun zuten, eta sektore askoren partetik egon zen kriminalizazio bat antifasista hoiekiko. Galdera da, eta jakinda ere, bueno, militante asko bertan egon zirela, merezi alzuen horri aurre egiteak, eta orokorrean ze ondori ateratzen dituzuen bi fenomeno, bi gertakari hoien inguruan, alde batetik falangeaz eta bestetik Bitokilesen kasuaz. Bitokilesen kasuan nik uste dut emandako erantzuna merezi izan zuela, alde batetik gazte, eta Iruñan kasu konkretoa denez, baina orokorrean ikusten dut gazteak aktibatu zirelako eta erantzun oso jendetsu bat eman zelako,
alde batetik eta bestetik gerora Bitokilesen urrengo ez dakit non izan zuen Madrilen uste dut pixkat erantzun hori gehiago aktibatu zen, sekulako erantzuna eman zioten Madrilen eta bueno, Iruñan ezin izan zuen eman bere speech eta bere estoa, de hecho Juan egin zuen bideoa sadarren izan zen hor kanpoaldean eta beraz merezi izan zuen hori jende aktibatu zelako bai Iruñan, baina gero estatu mailan ere urrengo unibertsitatean erantzuna areagotu zen. Eta horre ere, Bitokelesen kasuarekin konkretuan adierazgarriak izan ziren alderdien deklarazioak. Ez alde batetik Asironek lamentatu zituen inzidenteak, eta bestetik esan zuen, edo dei bat egin luzatu zuen elkar bizitzerako estoa. Eta hori Iruñan behintzat baizo errarezi zuela kezka bat, ez? Elkar bizitza zeinekin. Osea, ez elkar bizitza mota izan behar dugu Bitokilesekin, edo olako fasistekin, zeinak bateatzen diren kalera eta edatzen dituzte, edo esate dituzte sekulako burradak, osea, zakite, matxistak, arrazistak, eta bar, osea, hoiekin elkar bizitza zero. Eta Asiron bezalako alkate bat, EH Bilduko alderdikoa dela hori esatea oso arriskutsua da. Eta gero bestetik PSN ere erantzun hortaz baliatu zen, ez? Eta esan zuen, por suerte, no vas a romper la convivencia que hemos creado aquí. Orduan, ostras, oso adierazgarria izan zen, eta nik uste dut Iruñan aktibazioa eta pixkat hori ere kezka, edo, bueno, ostia, zerari gara, oza, guantolatu gara eta kriminalizatuak izan gara, ze horre, ondorietako bat izan zen, sekulako kriminalizazioa jasan zutela eta jasan genuela kasu konkretu horrekin, ez? Gero etorri zen Antena 3, esatera EA kondenatzen genituen, eta bar, baina nik uste dut merez izan zuela guztiz, jende aktibatu zelako eta jendeak argi utzi zuelako kaleetan ez diegula utziko lekurik, eta jendea hemendik aurrera, eta beti egin duen bezala, baina nik uste dut gehiago aktibatu zela, preste egongo dela aurre egiteko, eta kriminalizazioaren eta errepresionen aurrean antolatzen jarraituko duela. Eta gero, klabia izan zen erustez, Bitokiles, etxen zauan jira horretan, estatu mailan, orokorrean, naiz eta erantzuna eukizuan unibertsitate desberdinetan, eta kontuan euki behar da beti, polizian babespian etxen doala, olako akto denak etxen doanak, baina bai, zauala zabaltzen irudi bat, nun, euran bidez, baina ematezuan izan fastistak geixo diala, antifastistak baino, ez? Eta horretan klabia izan zen, Iruñan emandakoa, alde batetik, etorri ere esalako egin, eta orduan oso argi gauzan, erantzuna askoz masibo zala bere presentzi izango zana baino, eta erakusteko bai lehen esan duen importantea da ideia, zenbat gazte antifascista dozen prest fascista ikalian aurre etxeko. Bai, hemen itziten nahi gan azkenen erantzun modelota zai da. Osa, bai, Falangean kasun eta Bitokilesen kasun dago apostu bat herri muginduko eragile diferentena, tartean mugindu ere, baina eragile gehiago zeudenak, apostatzeko eta Falangeai edo Bitokilesei, Falangeanean gaina etorrintzian eta enfrentamendu zuzen egon zan, esateuna da, alde batetikan, osatzen da imaginario kolektibo bat Falangeakiko negatiboa eta gazten arten oso importanteana. Osa, gazte askok ikusiko zuten azan egun hortan, Falangekoak, nolait oso simple esan da, txarrak dira, gaiztoak dira, datoz hemen espainolismoa zabaltzea, fasismoa zabaltzea, eta bar, eta nola jende asko daun horren kontra egiten, modu oso zuzenean, baina lehenengo tanto kulturala markatu itezu. Hoi lehenengo tain. Eta bigarrenik, nola baiteko uste horma hori bai, efektibo biakatzezu. Falangea honea etortzea, baina badakite polizia bat etortzea ez ziala hortik garateako, eta poliziakin ere ezingo dutela behaien nola baiteko ideologia zabaldu, eta holako jende askoz gehiago horrei aurre egiten. Orduan hor modelo bat dago, erantzun modeloak gure ustez efektiboa sortatuan hauen arte, eta horren alde apostu inbarrala. Gero zeraka horrek, kriminalizazio kanpaina. Kriminalizazio kanpaina horiek helburuak ate, holako modeloak efektiboak dianak ez errepikatzea. Eta hortarako jartzi duzte baldintza moral eta kultural eta politiko batzuk. Eta hoi auspotzen ibili da kasuntan EH Bildu. Ze Gasteizen gertaera horiek eta gero, lehenengo iraurketan, nolabait, Falangean etorrera gaitzesten du logikoan bezala, baina bai gaitzesten du, ze kondenatu ez duela biltzen inoiz, baina bai gaitzesten dula bertan egontzian nolabaiteko borrokak, ez da egin nolabaitzean disturbioak, dana alakoa. Horrekin, iten duna da,
lehenengo, belaunaldi bat berria, ez duna bizi izan hainbeste no kondenar. Horta, berriz, babestu hoi, Antena 3 egiteun bezala, erabat dependientea da dinamika instituzional horrekiko, PSOE, PP dago jartzen da, kondenar, zeinetan generazioa, gehien aparte hartu zutenak konzentrazio eta manifestazioetan, ez dakaten zertan dinamika hortan berriz supeditatu behar. Kondenatu ez kondenatu, hor da hona da, kondenatu hor da, en to kaso da, falangea, hor legala, sasi demokrazia batean. Eta orduan, kriminalizazio marko horrei zure ekarpen aitea olako iraurketekin, saiatu beharko gainean aldatzen, bintzen nik uste minimo. Eta ez bau aldatzen, salatzen eta seinalatzen. Eta hori da gure funtzioa, baina nik uste antifasista eta militantea dan persona horren funtzioa. Eta olako erantzunak egon daitezen, kriminalizazio kanpaina horiei aurre inbarko zaio batasun antifasista batetik. Eta baita ere, erantzun horri esker, gerora jende azten dela, hausnartzen ea baimena eman barzitzaion edo ez. Baina erantzunari esker, ze erantzuna ez egotekotan, jendeak, sin más, egin dute eta listo. Eta igual jende batek izango zuen, ongi edo gaizki, baina erantzunari esker hasi zen jendea, eski gauza horiek ez dira gertatu. Ez zai eman behar baimenik, hori da lehenengo gauza, baina erantzunari esker izan ziren reakzio horiek, orduan. Betiko ez da, Vox etortzea Euskal Herrira da, provokatzea datoz, ez hori provokazioetan. Evidentea, hemengo denak Vox provokatzea torrela, eta Voxek Euskal Herria torrita Espainian iten dula politika. Baina, Voxein alatuz, Voxei aurre eginez, beste, gure ustez, behintzat funtzio importantea jokatze dut dela, gazteen aurren ikustea Vox dela zehoze txarra. Eta hori oso importantea dela, zezgia kontziente, gazte askorentzat, Vox zehoze legitimo bezala aurkezten dela. Orduan, guk herri askotan seinalatu egunean, herri askotako gazteak ikusute dauela, bere herriko hainbat gazte, 11 gazte, Vox seinalatzen, eta esan, hoiekin ez nijoa. Eta hoi, gutzago importantea, guk partia hoi jogatze dugu. Beste batzuk igual beste partia jogatzute beste leku batean, baina guretzako dala, bide gurutze bat dago gazteak, edo agenda reakzionaria o bloke reakzionaria batzea, edo bloke antifasista eta komunistara batzea. Gure partia hoi da, eta gure partia guk irabazteko lan egin behar dugu, kulturalki eta kalian. Eta gero azken hilabetetan egon da martxan zuk esan desun kriminalizazio kanpainia batez ere Euskal Herri zanea jotak eramandoan martxa. Eta hor gazte antifasista generazio oso bat violentotzat zailkagu nahi izan da. Eta horren aurrean, esan behar da, violentzia ez datorrela horren aldetik, baizik eta violentzia datorrela falangian partetik Gasteizen eta Bitokilezen partetik Iruñan. Eta horri erantzutia ez dela violentzia, baizik eta violentzia dela fascistak ekartzeuena ona. Eta violentzia ere dela, Donostien duela aste batzu pertsona bat hilda kalean bizitzen agotegatik, eta hori da violentzia. Horrek ireki beharko luke teleberriak, eta ez bakarrik bestea. Eta ere, nire ustez bi gertakari horiek badira seinale bat aipatu duguna estatuen autoritarismoaren inguruan eta nola instituzioek urratzen dioten bidea fasismoari, onartu da falangearen kontzentrazio bat, legala izan da, poliziaren babespean egin izan da, eta kontrara antifasista kriminalizatu dira, izundu dira, atxilotu dira, hori ematen du izango dela tendentzia, fasismoaren legalizazioa poliki-poliki eta antifasismoaren ilegalizazioa. Ikusita panorama hain ilun dagoela, eta panorama ilun horren aurrean zeo zer egin behar dugula, zein da, beraz, fasismoaren aurkako proposamen politikoa, zertan oinarritu behar da, eta zer egin behar dugu. Guk uste dugu manifa honekin planteatzeuna hildotikan edo jarraitu behar dela. Ze planteatzeu manifa honek? Guk planteatzeu antifasismo bat, popularra esan edean majoritaria izangoana, demokratikoa izangoana, eta konektatuko una gazte belaunaldi berri guztiekin. Baina aldi beren planteatzeu antifasismo bat, nolaiteko independentziain jokatuko una, eta ez unalikatuko instituzio burgesen dinamika. Hoi garrantzitsua gure ustez, ze fasismoan agertze baldintzak batozte lotuta ezkerran porrota batetikan eta instituzioen kudea ezintasun batetikan. Orduan, gure ustez alde batetikan gazte belaunaldi guzti hauek poliziatu harritugu antifasismoan, nola baiteko tendentzia kultural hegemonikoa izan behar da antifasismoa, eta horretarako indegu kanpaina guztia, ideologikoa, eta bestetikan, mezu bat zabaltzeagoaz 31ean Bilbon eta Iruñan, fasistei batetik zuzenean barkatu, esateko gu hemen gaudela eta gu hemen gauden bitartean behik ez diala hongo. Orduan,
memoria aldetik bai herri bat antifasista izan dana historikoki, mantendu behar duna ezaugarri politikoi, eta bintzat gure ekarpena goazita bide horretan. Gure ustez, politika iteko baldintzak daude jokun azken instantzian. Fasismoa datorrelako gure politika eskubideak erabat deusestatzea. Hoi dago jokuan. Orduan gu planteatzen nahi gana, nahi balin badegu benetan sozialismoan aldeko apostu batin, eskubide politikoak bai ala bai defendatu baritugu, eta hortarako antolatu imargea. Ikustu loko bai, Euskal Herri izan momentu honetan magozara bide gurutze bezalako baten, ez? Osa, reakzioa zabaltzen dola eta ideia atzerako horrek zabaltzen dozela, baina momentu honetan behintzat fastismoa ez dola guztiz artikulauta. Orduan, bide gurutze eta urgentzia hori edatu aurretik eta benetan antolago aurretik fastismoa erantzunin behi zaulako eta zabaldu behulako zuk esan desuna, hemendik ez diala pasauko. Eta gure helburua ez dela izan behar bakarrik, eta ez da bakarrik 31 milaka gazte kalera ateratzea, baizik eta hilabete hauetan zehar jendea eta gazteekin hitz egitea, kontzientzia piztea, eta argi guztea 31 milaka gazte aterako garela, eta hortik aurrera antolatzen jarraituko dugula. Eta maniaren lanketan ere gure helburuetako bat hori da, jende aktibatzea, militante gehiago izatea, eta argi guztea 31an ez dela ezer bukatzen, baizik eta den hasten dela edo jarraitzen dugula, eta manifestazio hauek ekarpen bat egiten diotela hori antifasismoaren antolakuntzara, eta orduan garrantzitsua iruditzen zaigu hori kontzientzia piztea. Bale, amaituko dugu saioa horrela, urtarrilaren 31an kaleak hartzeko dei horrekin, bai Bilbon, bai Iruñan, eskerrik asko etortzeagatik, eta hurrengoan egongo gara. Zuei, Eskerrik asko. agur. Sarkin.